Entzungo dugun azken olerkia, potajearena, bilintzen bertso satirikoen multzokoa da. Baina ez dizuet ezer gehiago esango. Kasu honetan, errezitalariaren saioa entzun eta gero, zuen artean ausnarketa egin dezazuen proposatuko dizuet. Aio, adiskideak. Egunaren izena ez dakit nola zan, baina seinalagarri partidu bat bazan, pilotan jokatzeko oi hartzungo plazan. Nahi dut nire orduko gertaera esan, beste bat eskarmenta dezan. Partidua jokatzen bukatu zenean, ostatura joan nintzen zuzen zuzenean. Maira jana ekartzen hasi zirenean, apaiz bat zerbitzen zen aurren aurrenean, sartu zen makina bat haren barrenean. Nire ditxa guztiak badute ajea, noski, naiz jaungoikoak aztuta lajea. Goseak egin nuen hango biajea, kulpa zuen arentzat daukat korajea, apaiz batek jantzuen nire potajea. Zintzur zuela ondo seinaleak, eman zituen apaiz babarruntzaleak, dozenak atragatzen zituen aleak, mastekatu gabe tripazain jaleak, alako aixea nola antxoa baleak. Tragatzen zituen iarrak eta ezeak, etziren haren dina zetozen klaseak. Agertu orduko zeuzkan tripara paseak, kortesia gabeko txapela luzeak. Arek nahikoa jan eta ni berriz goseak. Geroztik ostatuan sartu ordurako, galde egin gabe ez dut nik faltako. Egun hartako apaiza ote den ez apaiz jaun guztiak berdin direlako baizik batek bilduta sartu zirelako.